zuek zarete hoberenak! Wow! Bueno, lagunok, gaurkoz aski da, baina bihar egon hemen zegu, hemen egongo gara ere bai! Bihar arte, yes we go! Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakuste arren. Euskaraz bizi nahi, eta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi dut goizen goizik. Ez da amets bat nire nahi ala baizik ez egiten. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta ohean sartzean. Jaun Andreok, pilotazaleok, gau ondizuela, ongi altzarete. Gaur ere Iruñean gara, non bestela Sanferminetan, eta hemendik partida ederrak eskainiko izkizuegu, ez bat eta ez bi, 3 jaialdiak izango dituen, 3 norgehiagokak eskainiko izkizuegu zuzenean. Lehenbizikoan Lemuno eta Aretxabaleta izango ditugu, Mendizabal 3. eta Ladis Galartzaren kontra. Ondoren estelar bikaina daukagu, final aurreko klasiko baten balioa izango duena, Olaizola 2. eta Apraizek, Bengoetxea 6. eta Beginoren aurka jokatuko dute. Amultzoko azken partida izango da, gaur irabazten duena, finalean izango da, galtzen duenak, ez du aukerarik bat ere izango, kanpoan geratuko da. Eta 3. partida ere eskainiko izuegu, alde batetik Olaizola lehena eta Hitza izango ditugu, bestetik Aritzelasa eta Peñagarikano. Oxan Tolosa, gabon! Gabon, Xavier, gabon pelotazaleo. Bueno, pixkanaka aurrera, binakako torneo ere, atzo berriz ere jendetza handia, jendearen kexarik izaterik etzaukatek, oso ongi erantzuten ari. Oxan, krisi? Bai, jendea batzeok Iruñen kaleene bai, eta frontoieke bete jetu. Eta bai, alde hortatik oso ondo jaialdik ona, enpresak daukean guztikin etorritu, baina betekake handik eta gaurre nik uste labri betea izango lehidutzezatak. Bueno, gero eta itxura hobea du behintzat, laster ikusiko dugu. Atzo, torneoko partidan, 10-4 irabazten hasi ziren Irujo eta Merino 2. iazko torneoaren irabazleak. Berasaluze 8. eta Albitzuren aurka, baina handik aurrera 4 tanto besterik ez zuten egin. Asegartzeko pilotari irabazi zuten 22 eta 14. Beraz, bihar Xalak eta Zubietak 15 egitea askilukete finalean sartzeko. Biharko hori ere zuzenean ikusi ahal izango duzu Euskal Telebistaren bitartez. Lehenbiziko partidako lehen sakean hor katerako duen ere jada erabakirik, urdin, beraz Mendizabal 3. emango dio hasiera partida honi eta oroar. Jaialdiari, Koldo Aldalur, gabon dizula zuri ere, zer berri? Gabon dizula zuri ere, oraindik ez daukagula ez dagoela jende asko pilotalekuan, baina aurreko egunetakoak eta atzokoa ikusita, nik uste gaur ere jende asko etorriko dela. Partida estelarra batipat, baina jaialdi orokorrean haundia da, eta nik uste gaur ere jende asko izango dela. Eta horrari nintzen buruai bueltaka, eta ez dakit orain arte jokatu diren partida guztiak ez ote diren torneokoak jakina, 22 eta 14 bukatu, gaur beste zerbait izango alda behintzat, bestela karantalizateke. Gero xeago hitze ingo du horri buruz, bada eta gauza bitxirik sailkapenari dagokionez, eta enpresak ere ez ustean harrapatu dituen konturik ere bada, baina horiek gero
torneoko partida jokatzen hasi aurretik edo ari direla aipatuko ditugu. Eta lehen bizik honetan, pilotari gazteak denak ere, Aitor Mendizabalek Antzuolarrak 23 urte, datorren igandean herrian Antzuolan jokatuko du, herriko jaietan, eta estelarrean izango dugu gainera Aitor. Ladis Galartzak 21 urte besterik ez, Baraibarren sortua, metro bat eta zenbat jartzen zuen, 89. Mutil bikaina. Estefan Lemuno eta Andoni Aretxabaleta ere ez dira hortik onerakoak. Sakea urdin. Mendizabal hirugarrenak emango dio hasiera gaurko jaialdiari. Jada eman diote pilota Antzuolako aurrelariari. Eta bado Aitor. Aretxabaletak eraman, Galartzaen eskuinka da. Bederatzitik Andoni. Lemunok Keinu. Eta Galartzak txapapera. Eta lepoko katea utzi zaio. Ladis Galartzari. Pilota hori galdu ezain laster hor lepo aldean begira hasi da. Eta eten egin zaio. Hor ikusiko duzue. Ez dugu ikusi, baina bai. Lepoko katea eten egin zaio Baraibartarrari. Eta hemendik aurrera berak jokatu behar, hautsi edo eten. Bat eta huts gorri. Lemunoren sakea. Lemunok eta Galartzak eta Mendizabalekia bigarren partidu bai hemen, San Ferminetan. Lemunok irabaz intzin lehen gol. Mendizabalek bai astelenen pasara handi eman zieken. Tainta eta zentzien, behintzat errez irabazi ziren da Galartzak hirugarrena jokatu zen partidu handi, kombinazioa handi jokatu zen, eta partidu nahiko txukune intzin, baina alata guztizik galdu intzien. Beak eta Ezkurdiak Urrutikotxea eta Ibai Zabalan kontra. Orain esango diat, bai, alde nabarmenarekin izan zela bai partida hura, baina kombinazioa zehazki zeintzen, Tainta eta Untoria ziren, Mendizabal hirugarrena eta Larrinagaren aurka. Mendizabalek eta Larrinagak 18, Taintak eta Untoriak 4. Oso ondo jokatu ziren bieke. Eta batea Tainta oaindi oita bidistea kostaite zaiok eta oaindi berdezeok. Baina beak asko jokatu ziren, oso ondo Larrinagak ikusgarri, partu ikeragarri intzin. Eta Mendizabalek oso ondo, haze tanto egin duna. Hau ederra izan da, kantxaren erdian jarri da ezkerrez. Ezkerra Galarra jarri behar du aukerari baldimadu behintzat, orain honetan izan du. Eta txapa gainean biurri hor ezinezkotik hurbilekoa zen hori. Eskuinak moztuta baino askoz ere biurriago joaten baita hori efektu handiagoarekin. Eta gaur